Parte hartzaile bat daude, ez? Eguerdi on guztioi, eta berriro ere osoko bilkurari ekingo diogu. Gai zerrendako 7. puntua. EH Bildu Legebiltzar taldeak egindako legez besteko proposamena 2011ko urtarrilaren 27ko greba egunean parte hartzeagatik Busturialdeko 18 pertsonaren aurkako epaiketari buruz eztabaida eta behin betiko ebazpena. Proposamena egin duen taldearen txanda, EH Bildu taldearen ordezkaria dauka hitza, bere ekimena aurkezteko eta aldezteko. Ugarteburu Anderea, zurea da hitza. Eskerrik asko, hemen zaudeten apur guztioi, Maiko presidente Anderea, Eusko Jaurlaritzako ordezkariak, lehendakari jauna, legebiltzarkide guztiok, naiz gutxi izan. Gertaera puntual batek eraman gintuen legez besteko proposamen hau aurkeztera, eta lehenengo, gertaera puntual hori gogoratu egingo dugu, baina berez legez besteko proposamen honen zentzua ez doa gertara horretara baizik eta harago, ezta. 2011ko urtarrilaren 27an greba orokorra zen, pikete bezala parte hartzeagatik eta egia esan oinarri gabeko akusazio bat tarteko, 2 urtez auzipetuta eta delitu baten gradu gorenean inputatuta epaitu dituzte dakizuen bezala pasaden hilean 18 pertsona Busturialdekoak. Bakoitzarentzako etzen broma 3 urte eta 9 hilabeteko kartzela zigorra eskatzen zuten, 6.000 euroko isuna baita ere bakoitzarentzako fiskalak, eta beraz guztira 72 urteko kartzela zigorra eta 108.000 euroko isunari buruz ari ziren hitz egiten. Orain arte, mota horretako mobilizazioetan egondako auzietan ez dugu gu behintzat ezagutzen horrenbesteko kalifikazio gogorrik. Gogoratzekoa da gainera, kasu puntual hartan, zioa edo zan auto baten kurpilen zulaketa, eta jatorrian zegoen salaketa autoaren jabearen hain zuzen ere, jabeak erretiratu egin zuela salaketa hori, baina hala ere, salaketa hori kendu eta gero fiskaltzak erabaki zuen auzibide horrekin aurrera jarraitzea. Eta gainera ez nola nahi, delitu horren gradu gorena inputatuz. Nunbait ikusten da greba eskubidearen inguruan eskarmentu gogor bat ematea edo zala bere asmoa, naiz jakin ze instrukzioak oso argi utzi zuen kasu horretan auzipetu horien kontrako froga oinarririk ez zegoela. Eta beraz, etzegoenez, ez frogarik, ez ezer, zorionez epaiketa burutu zen eta burutu ostean zegokien epai justu bakarra, absoluzioa jaso zuten Busturialdeko 18 herritar horiek. Beraz, 18 pertsona horiek 2 urte eta piko pasa eta gero, beraien eskubide zibilak berrezarrita ikusi dituzte eta ondo dago. Hala ere ez dugu uste sobran dagoenik gehiegikeria judizial horren pean egon diren herritarrei legebiltzar honen elkartasuna eta babesa adieraztea. Baina, hasieran esan dizuedan bezala, hortik harago joatea da gure legez besteko proposamenaren benetako arrazoia, ez geratzea epaiketa puntual horretan, zorionez absoluzioarekin bukatu dena, eta hain zuzen gaur hona ekarri nahi duguna da langileen eta langabetuen eskubideen defensarako tresna dena, ze greba azkenean hori da, greba inorkestu egiten aspertuta dagoelako, greba eskubideari buruz hausnarketa bat ekarri nahi genuen ganbara honetara, eta behingoagatik gainditu nahi dugu gure ustez modu okerrean erabiltzen den kontraposizio faltsu bat. Izan ere greba egiten dutenek, edo grebarekin bat egiteko deia egiten duten herritarrek, sindikalistek, ez dute erasotzen beraiek lanerako eskubidea. Guztiz alderantzizkoa da gertatzen dana. Lanerako eskubidea, bizimodu duinerako eskubidea da, hain zuzen ere, greba hori erabilita defendatzen ari direna, edo horretan saiatzen ari direna. Lan duinerako eskubidea bermatuta izango bagenu, greba eskubideaz baliatu beharrik ez litzateke egongo, ez behintzat esparru horretan, esparru laboral horretan.
Beraz, ikusi dugunean osoko zuzenketa, ez da, Eusko Abertzaleak taldeko kideok jartzen duzue hor premisa bezala. Greba eskubidea eta lanerako eskubidea biak dira defendatu beharrekoak. Eta esaten dugu, bai, noski, baina ez aurkeztu kontrako balira bezala, elkarren kontrako konzeptu bezala. Bata erabiltzen da bestearen defentsan. Bestela ez litzateke erabili ere egingo. Eta kasu honetan, konkretuki, erretiro duinerako eskubidea izan zen, 2011ko urtarrilaren 27ko greba orokor hartan, gogoratuko dugu, PSOEren gobernuaren lehenengo lan erreforma murriztailaren ondotik, kalean milaka pertsonak defenditu nahi zutena. Lehenengo lan erreforma hura, komeni da gogoratzea, Zapateroren gobernuak 2010an onartu zuen Alderdi Popularraren eta Eusko Alderdi Jeltzalearen abstentzioei esker. Harrezkero 2 urte pasatu dira. Eta Alderdi Popularrak, dakizuen bezala noski, 2. lan erreforma are bortitzagoa onartu zuen boterera iritsi eta 3 hilabete eskasera. Kasu honetan, laguntzari gabe, PSOEren eta Eusko Alderdi Jeltzalearen aldetik, baina egia esan gehiengo absolutuak hori dauka eta ez zuen behar ere izango laguntzarik. Eta zer gertatu da, hamarkadetako borroka sindikalen bidez lortuta zeuden hainbat eskubide laboralak, sozialak, erabat birrinduta ezerrezean utzi dituela erreforma deitu duten, guk esango genuke, lapidazio honek. Lapidatuta utzi ditu eskubide horiek. 2 urte pasatu dira bai, 2 erreforma, 5 greba orokor hemen, Hego Euskal Herrian, dozenaka murrizketa eta 2010 hartan baino 2 milioi pertsona gehiago daude langabezian Espainiako estatuan. Hori bai marka, esango genuke Espainia txapeldun absolutua dela, bai hondamendian, bai langabezian eta bai pobrezia. Beste gauza batzuetan ere txapeldun gertatzen ari da, baina hori beste gai bat da eta gaur hemen ez dagokigu. Hala ere Euskal Herrian berton ere ez gaude txapliguak botatzeko moduan eta hor daude datuak. Gaindegia Institutuaren lanari esker ezagutu izan dugu urte hasieran Euskal Herri osoari 7 herrialdeei dagokion pertsona langabetuen kopurua eta ez dira gutxi, 299.555. Honezkero gehiago izango dira hilabete pasatu da eta iazko azken 3 hilekoan 15,7raino joan da Euskal Herri osoko langabeziaren bataz bestekoa. Beraz, horrek esan nahi du Europar batasuneko herrialdeen bataz bestekoa baino 5 puntu gorago gaudela horretan, ranking triste horretan. Eta gure gainetik, ranking triste horretan, soilik daude erreskate eta erreformen eskabadora horrek ikututako lekuak. Hau da, Espainia, Grezia, Portugal eta Irlanda. Eta 5. gu geu. Beraz, ez da harrigarria, ulergarria baina ez bakarrik ulergarria, guztiz beharrezkoa ere bada, lana duten pertsonen eta baita lanik ez duten pertsonen eskubideen eske eta murrizketa sozialen kontra era guztietako mobilizazioak egotea aurrerantzean ere. Atzo bertan jakin genuen, martxoaren 9rako hain zuzen legebiltzar honetan enpleguari buruz hitz egingo dugun monografiko horren biharamunerako hainbat eta hainbat sektore eta lantegietako ereak kaltotutako lantegietako eta sindikatu guztietako langileek deituta mobilizazioak egongo direla. Langileen mobilizazio barik, greba edo bestelako aldarrikapen tresna barik, dudarik ez, inoiz ere ez zirela lortuko guk, gure belaunaldikook, gutxi gorabehera normal bezala ezagutu ditugun hainbat kontzeptu, lanaldi arautu bat, kontratua, gizarte babesa izatea, gaixotasun baja izatea, oporrak, erretiroak, hori dena guk normal, oso normal bezala ezagutu ditugu beti. Baina lehenago, ez zegoen horrelako ezer, borrokatuz lortu zuten gure gurasoek. Eta horretaz oso kontziente izan behar dugu. Eta orain berriz, banan birrintzen ari dira eskubide laboral hoiek guztiak. Semi-esklabutzara bidean. Eta orduan esaten duzu, nola ez ba mobilizatu. Eta kasu honetan galdera da, guri dagokiguna kasu honetan,
Honen aurrean, zer da tokatzen zaiguna estamentu publiko bezala? Zer dagokigu egitea? Lan eskubideak eta eskubide sozialak babestuko dituen marko arautzaile propio baten alde lan egitea? Madrildik inposatzen jarraituko duten eskubide urraketei aurre egingo dien marko propio bat guztion artean eraikitzea, hori dagokigu ala besterik barik langileen mobilizazioak erreprimitzea, epaitzea, zigortzea? Zer da tokatzen zaiguna? Hori da gaur hemen luzatu nahi dugun galdera. Kontua da, Euskal Herritik aldendu gabe ere, azkenengo lan mobilizazio handietan, esate baterako iaz egindako 2 greba orokorretan, gero eta joera nabarmenagoa dagoela grebarako eskubidea kriminalizatzeko. Grebak un problema de orden publiko zirela, esan zuen, oraintxe bertan ez dago hemen, baina Ares jaunak duela ez denbora asko, barne sailburua zenean, eta berez, definizio eskandalugarria bere burua sozialistatzak daukanaren ahotik, ezta. Zenbakiak hor daude, eta ez da guk esaten dugun gauza bat, kriminalizatzeko joera bat dagoela lan gatazken inguruko mobilizazioetan. Iazko martxoaren 29ko greban, por cierto, azken 20 urteotan Euskal Herrian egon den jendetsuena izan zen horretan, istiluen bidez oso argi daukogu, eta neurri batean lortu zuten, lausotu, estali egin nahi izan zutela, horixe, hain zuzen ere arrakasta hori, jendetsu izate hori. Eta larri zaurituta gertatu zen adibidez gazte bat hemen berton, Gasteizen, oraindik ere epai bidea amaitu ez duen gertakari polizial bat tarteko, baina etzan hori bakarri gertatu. Araban bertan beste 8 atxiloketa egon ziren greba egun hartan, beste 4 pertsona zauritu, Ertzaintzaren eskutik Gipuzkoan, Oreretan, beste 2 atxiloketa aparte, 50 identifikazio, Iruñan, hori martxoaren 29an, da urte berean, duela hilabete batzuk, irailaren 26an, antzeko parezido esango genuke, 2 zauritu egon ziren orduan Bilbon, 13 pertsona auzipetu egin zituzten greba honetan parte hartu izanagatik, eta guztira 18 pertsona atxilotu egin zituzten egun hartan Hego Euskal Herrian. Beraz, eta zuek bezala oso kontziente izanik hurrengo asteetan eta hurrengo hilabeteetan etorriko direla mobilizazioak, etorriko direlako egoera sozial da ekonomiko larriak eta are larriagoak eskari batzuk ekartzera etorri gara gaurko honetan, eta uste dugulako instituzioek beste ezeren gainetik gai honi dagokionean eskubideen defensa egin behar dutela. Eta eskubideen defensa diot lan duinerako eskubidearen babesean, eta lan duinerako eskubidearen babesean egiten denez greba, kasu horretan, greba eskubidearen babesean ere bai. Zaintza hori egitea erakunde publikoon ardura dela uste dugu. Beraz, 3 eskari batetik, eta lehenengo honek bere bide formala eramango du eta eskatuko dugu formalki, ez da legez bestekoari dagokiona eta Ertzaintzaren jarduerari dagokionez, eta polizia autonomikoaren eredua bera berraztertu egin behar dela esaten dan honetan, eta horrekin bat gatoz berraztertu egin behar da, eskatzen dugu segurtasun sailburu andereari eskatzen diogu justu greba eta oroar lan mobilizazioen inguruan argitzea eta zehaztuta eukitzea Ertzaintzaren aktuazio zibil eta segururako protokolo bat. Bai lanera doazenen, zein grebara deitzen ari direnen guztien eskubideen bermea helburutzat hartuta, eta bestelako ondorioak ekiditeko. Eta bestetik, legez besteko proposamenean planteatzen ditugun kontuak. Legebiltzar honek adieraztea greba eskubidea herritar zein langile guztien oinarrizko eskubidea dela, lehen aipatutako arrazoiengatik, lan eta gizarte eskubideen defensa eta aldarrikapenerako tresnetariko bat dela, eta horregatik esaten dugu. Bigarrenez, lehen esan bezala, naiz epai hori pasatuta egon, da absolbituta egon, eta igarota egon uste dugu pertsona horien eskubide zibilak bidegabeki urratu izan direla 2 urtez, beraz, elkartasun adierazpen bat, jasotzen da bigarren puntuan, eta hirugarrenik arazoaren muinera jotzea, hori da benetan tokatzen zaiguna ganbara honetan, eta beraz,
Eusko Legebiltzarrak Espainiar gobernuak inposatutako lan eta gizarte eskubide murrizketak arbuiatzea eskatzen dugu eta Eusko Jaurlaritzari eskatzen diogu prekarietatea eta langabezia sustatzea besterik ez dakartzten murrizketa hoiei aurre egiteko eta bertan kasu honetan Euskal Autonomia Erkidegoan ez aplikatzeko. Besterik ez, eskerrik asko. Eskerrik asko, Ugarteburu andrea. Zuzenketak aurkeztu dituzten taldeen